Estadistika orokorrak erakusten ematen dute igoera nabarmen bat dagoela kriminaltasunean. Eta egia da, baina sarri askotan uste izaten denaren kontra, igoera hori gauzatzen ari da ziberdelinkuentzian. Agia, sarearen bitartez, ala sarean bertan egiten diren delituetan. Hor bai, zuzenean edo personalki egiten diren delituetan ordea, ez da gorakadarik izan, apur bat 2022tik 2023 bitarteko horretan gainera jeitsi egin delako. Gero, leku batzuetan igual igo egingo zen, baina oro har jeitsi egin da. Eta hor barruan, deliturik gehienak ondarearen kontrako delituak dira. 4-3 ondarearen kontrako delituak dira. Bai hurtuak, bai lapurretak, bai indarkeriz egindako lapurretak, eta bar. Baina igoera benetan egiten duena eta estadistika guztiak apurtzen duena ziberdelitua da. Eta hori kontuan hartu behar da, ze horrek arreta berezia behar du. Gero, sexu askatasunaren aurkako delituetan ere badago, ez, igoera bat? Bueno, hori da guk daukagun bigarren kezka nagusia eta gure estrategia batez ere gauzatzen dena, ezta? Bat ziberdelinkuentzia eta bestea hau. Hor, indarkeria matxismoaren esparruan 3 atal sailkatu daitezke. Bata da, bikoteak diren ala izandakoen arteko indarkeria, gizonezkoak emakumeari egiten dion indarkeria, hor igoera bat dago, nabarmena, igoera bat, eta hori kezkagarria da. Bestetik, familia barruan gizonezkoak andrazkoi egiten dizkien erasoak, baina ez bikotearen artean, eta 3. da eraso sexualak oro har. 3. honetan, nabarmen igo dira delituak, baina batez ere legearen aldaketaren ondorioz orain eraso sexualak direlako lehen abusuak zirenak. Eta orduan, igoera hori batez ere horretan oinarritzen da, eta gero beste gauza garrantzitsu bat. Segurazki ez dira orain askatasun sexualaren kontrako delituak duela 10, 15, 20 urte izan zirena baino gehiago. Ez dakigu orduan zenbat izan ziren, baina orain igual ez dira gehiago esango. Argi dagoena da, orain kontzientzia handiagoa dagoenez, bai emakumeen partetik, baita ere gizarte osoaren partetik, orain salatu egiten direla, orain azaldu egiten direla, eta orain diagnostiko bat egiteko modu eraginkorrago batean gaudela. Elkarrizketan kasu zehatz batzue, ikerketa zehatz batzuei buruz hitz egin dozue, biri buruz galdetuko dizut, anoetakoaz, zer esan dezakegu, ze berritasun dago? Bueno, anoetaren kasuan grabazio bat dago drone bitez egindakoa. Ikusten da oso urrutitik zer gertatu zen, eta hori argitze bidean gaude, hori hobetze bidean, irudi horiek hobetze bidean gaude, epailea jakitun dago, eta epailea guk informazio hori noiz emango zai dago, bera dagoelako ikerketaren gainean, eta hori argitu arte, hori gauzatu arte, berak ez du bere azken erabakirik emango, baina ikerketa aurrera doa. Bestea Tolosakoa, hor esan duzu, garbiago ikusten dela behintzat, zer gertatu zen, garbi ikusten dela. Bueno, bai, hor ikerketa poliziala bukatu da, ja, eta orain epailearen eskuetan dago erabakia hartzea, eta berak egin behar duen tramitazioa egitea, ezta? Hor bai, bideo bat dago argi eta garbi gainera ikusten ematen duena zer gertatu zen gau hartan, eta bideo hori nahiko argia da. Beraz, hor ikusten da, bai, foam bola horrek botilak jaurtitzen zegoen persona bati ematen diola besoan, eta gero errebotez ematen diola beste bati, erasotuari edo lesioa izan duenari aurpegian, ezta? Rebotez etorri zitzaiola. Hori ikusten da bideoan argite garbi, orain epaileak esango du hori ikuspuntu penaletik edo nola antolatu edo nola bideratu daiteken. Eta azkenengoa, zu Madrilen urte askotan egon zinen, asko hitz egiten orain lokatz makinari buruz, la makina del fango esaten den hori, esan duzu hori hemen ere existitzen dela, ez dela bakarrik hango kontu bat. Bueno, han modu nabarmenagoan eta gordinagoan ematen dela esan daiteke, baina hori inguru guztietan ematen ari da fenomeno bat delako, sareekin datorren fenomeno bat delako, eta hemen ere badela, eta hemen ez dator eskuma eta ezker eskumako parte horretik, beste inguru batzuetatik, baina hemen eskuma ezkerrekoak edo ertzekoiak,